Jente guztie ilusioagaz, gauzek egiteko. Batzutan azarreze, klaro. Persona bi batzen bazara, eta bateteko idea bat bestea. Bai, alkarren zera batzuten ez da izeten erreza, ez da? Ez da erreza, ez. Ja. Segon dire arazoak adibidez Franco hil zanean, hori anedota polite da, Franco hil zanean, guk ezken duen egin guri zen grebarik, baina bueno, egin zan, zegoiti bera, etor zan, estadutik, eta orduan egin behar izan genuen derrigorrez. Baina lehen hau, Burgoseko hilketa salata edo fusilamiento zirela eta, bueno, Burgoseko juizioan guk egin ginduen egun bateko greba, irakaslegoak, eta mungui guzti esarratu zan, eta dana. Bueno, asamblea baten, folioia gonzan, ze batek esan zuen, hori deskontatu indarrala, ez da izer, ez da inor. Eta beste guraso batek esan zuen, bueno, ni harrituten hau, Franco hildanean, derrigortu egin gaitue, hau sarratuten, eta eurek egin deudielako. Euskaldun batzuk honegaitik eta honegaitik, fusilatuak eta Burgoseko juizioa gandanean, eta horrerik enduko dutze zuen soldata, helburu horreri, ez dut ulertzen, non gauzen. Eta hor folloi handi sortu zen asamblean, baina polite izen zen, ze nik uste dut gaur egun formak goaz formalizaten, edo batera. Baina orduen esaten zen, pentsetan sana, pan, pin, pon. Eta momentu baten igual ez da ona, baina luzetara bai, ez dozu ezer itxiten zeure barruan. Eta gero gura izabien guretzat tutore bat auki, persona edo irakasle bakotxak tutore bat auki. Tutore hori izango zen juntakide bat. Dokumento pilua dekoteznik horrena. Dokumento asko, osea. Eta zetarako zen gu kontrolatzeko. Ze momentu bat aldeetan da, zu ezara fietan, klaro. Ez badakizu hor zer sortzen da, zu deskonfiantza hori ez da, edo ziurtasun falta hori badeko zu bestean dan, hor sortzen da zeo zer argi ez dana, eta ondo sentitzen ezarena. Orduan, zer autoridadea imponidu. Hori da... Kontrola, ez da? Bai, kontrola. Kontrola imini behar da, beti, seguridaderik edo ziurtasun falta hori edo ziurtasun ezazteko zunean.